Orduan, nola egiten dugu? Vale, ni ditut zubilanak. Vale. Begiratu. Bueno, a ver, lehenengo beria. Vale. Vale, venga. Vale. Vale. Epa. Vale. Igual... Beste aldeak ikustea. Vale. Ikustela. Vale, oain. Abau. Vale. Vale. Iria. Ez dakizuk esertuko dozun txirrendulari, baina berak bai. Baina ikerrek bai, Ze bai, esertu da. Zeukuta oso. Ez. Baina, bueno, hor dauko ja berezea, baina berak bai. Hauxe. Bueno, ezagutzen duenak, ezagutzen. Testunak. Itxo, Togatu inberduta guztea, zeustu. Gonbidatua hasiko da asmatzen eta az dadila. Giro, emakumeen giroan parte hartu du? Ez. Reseta bitxen dira, Bai, ja galera libre. Neska mutil. Claro. Emakumea da? Ez. Gizonezkoa da? Bai. Erretiratua dago? Ez. Txirrindulari profesionala da? Bai. World Tour talde batean nago? Ez. Gizonezkoen giroan parte hartu du? Ez. Bueno, garaipenik lortu du aurten? Ez dut ustez. Vale. Vale, izandakoa naiz? Ez. Ez da ere? Osa, profesional zaiz. Zara. Profesionala. Izandakoa ez. Osa, izandakoa. Baina World Tourren enago, bale. No, hori da. Euskalduna da? Bai. Atzerritarra da? Bai. Ea euskalduna da? Ez. Ez. Aurten karreraren bat korritu du? Ez. Espainiarra da? Ez. Profesionala naiz, baina frantziarra naiz? Ez. Talde prokonti batean dago? Ez. Astebeteko itzuli handiren bate edo hiru asteko itzuli handi bat egiten den herrialdia batekoa da? Hau da, italiarra, frantsesa, suitzarra... Ez. Oiek, fuera. Vale. Aurten giro egin dut? Bai? Ostra, bai, bien, venga, eundalaro. Badauka garipenen bat golturrean? Errepikatu inozu, ez? Bai, baina resetin dugu. Bai, baina berak galdetu da giro egin dauen hau zen. Bueno, ya está. Esto vale, eso vale. Badauka garipenen bat golturrean? Enogu txanda pasa. Vale, ondo. Badauka garipenen bat golturrean? Ez. Bueno, pentsau. Segi galdetzen. Vale, Amerikarra da? El txanda pasa, jarraitu. Ziklokrosean dabil? Bai. Zaintzen dut, txirrendulari bat. Baina... Europarra da galdetuta da, o... Europarra da? Bai. Vale.
Era da. A ver. Kajar guraleko naiz. Giroa esan eo. Tonto, bai. Oparitzen nahi, galdera. Venga, segi. Fiko, beruz. Berarekin lehiatu naiz. Baietz, esan jarko dugu, baietz, bai. Uno izan dabel? Ez. Giroan ondo ibili nintzen. Ez dut ez, bai ez ez. Ez ezagutzen. Zure mailan. Nere maia. Zure mailan. Ez bai, ez da? Bai. Bai. Egin zeure egin beharako. Bai. Bai. Elite mailakoa da. Ez. Beneluxekoa? Bai. Bale. Dorrekoa naiz? Ez. Mutxanga? Hau luze dira, Bai, nik asko zazkarro pentsatzen. Bai. Gipuzkoarra da. Ez. Ostras. Bale, nik zea... Nik zea galdetu... Ziklokrosa egiten du? Ez. Ez, bale. Yo creo que no. Beneluxeko txirrindura jarri dizkiazu, hemen? Bale. Garaipen gutxi, aurtenez... Presioli naiz? Bai, Kretxoli. Ludovico Kretxoli. Bale, bai. Ditan, azkeneko astean agertu zen, bai. Hau da, Ludovico Kretxoli, bueno, ez da girentzat. Bai. Eske, bai, erreixa da berarentzat. Lankide batei deru hortu nion hartzera baita ere, eta bere... Azten da, bueno, ez ezagunen artean, lau italiar. Vale. Kretxoli, Presenti, Turconi eta Paletti. Eta bai. Eta horiek egomendatu zitsun, eta guztua egatu zen. Eta... Badauka Espainiko txapelketaren bat? Ez. Ertena bai. Baina... Irabazita. Ez. Irabazita ez. Txabal. Euskalduna figurez egiten zuena. Ez da maiakoa. Ez da elite maiakoa, esan dut. Gogoko duan txirrindulari bada? Zuk? Bai. Ez, bale. Askotan, Ez. Ez printzipioz, ez. Aurten ez da lehiatuta? Oida. No? Ordoko igual, ez? Aurten ez du lehiatu hortan. Bizkaitarra da? Ez? Tu. Galdetu ez du, Gipuzkoarraren, ez da? Ez. Eskalatzailea? Bai. Bai. Beneluxeko eta eskalatzailea, bai. Bai. Torri zait pura baten bate? Baina eskalatzailea bai da aldapa gora ondo. Oida, aldapa gora ondo. Baina ez da, ez da. Ez da, jola guztoko ezun bat. Vale. Galdetan. Bai, arabakoa izan beharko da, baina... Ez que nik botatzen triplia oso pum, izango zen, ez? Lesio batetik pasa da? Bai. Pasatzen da bil? Bai. Pues, vale. Bale, eta finadu, asmatu behar replika, kono? Botako dizena. Maxim Balgins. Ez. Ai, ama. Bueno, ni bai, vale. Vale, bota tirukoa, eta... Buen gregario. Ondo botata. Pista, buen gregario. Ez, game zen, hori. Eskalatzaile ona. Bai. Morroi nahetan gehiago. Ez da ere, morroi. Bai, gregario ona izan da, Kronotan ondo da, bil. Ondo. Beneluxekoa. Vale. Arten dudatan, garaipenik ez, orduan, badabil.
Imaginatu, eske. Bai, guri ondo galdezu, zera. Bai, osea, beste zarba jarri ustezu hemen, Badaukat taldekide euskalduna. Amurrion bizi dena. Pum, pista ona. Nahi nuena zen berak gorroto gehien duen txirrindularitza. Ari, bideratu. Gorroto gehien. Ez? Gorroto gehien daukotena hemen Ebenepul da. Baina garaipenaren galderarekin. Bai, baina, Claro, Ebenepul ez da. Nahi da, hoi da, hortiz di joan, Gorroto. Izen hau zen Ebenepul hartu, eta ea Ebenepul asmatzera di joan, eta gero beste hau den. Claro. Eta gehiago ezin eman. Eta taldekidea... Ara. Baina ja taldekide ja ez. Ja ez. Osa, ondo, baina garaipenik ez. Mundialen batean badauka domina, bai. Bai, oso ona, bai. Juniorretan edo, Hirugarren postu bat lortu zuen, bai. Zan dizuet zuin Afrika. Ondo, Belgika Da, edo Holanda. Eske, Holandatik... 2025 urtean, Pogatxar baino segundu bat lehenago geratu zen. A ver, niri... Beneluzeko erlojupeko larixak asko ez dauz. Pogatxar baino. Belgi... Flandiarra da. Txokize. Ez diat inoiz entzun. Belgikakoa da orduan. Bai. Vale. Baina Flandriarra... A ber, eskalatzaile bat etortzen jat burura Belgikakoa eta da Zianuk de Broeks. Ez. Baina... Oain? Ah! Stef Kras. Ez? Zena ez! Hirugarren gerau da erlojupeko bat. Erlojupekoa, claro. Baina. Hain zein etortzin da. Txikia, ez da osaldua. Bai. Eta erlojupeko baten ondo? Bai. Zoragarri. Nik da hon. Remko sandia. Nik Ilan Magulder. hain zuzen ere. Vale. Ilan Magulder. Karo. Ja. Ilan Magulder gaina bere ama esatu. Oida, osan. Nanda. Bai, Belgikako txapelketako erlojupekoan.